Egunon, oraingoan, derivaden aplikazioarekin jarraituko dugu, eta horrengo aplikazioa funtzioen adierazpen grafikoa izango du. Funtzioak, x zenbaki errealei, i balio erreala lotzen dien erlazioak dira. Horrela, xi zenbaki parea, xi planoan adierazi daiteken puntu bat da. X bat, i bat, edo fx bat, puntu bat. Eta xb, ib balioekin, beste puntu bat adierazten dugu. X balio bakoitzarentzat, funtzioak emandako iren balioa kalkulatu eta planora eramango bagenu, puntu guztien artean, kurba osoa, osatako genuke. Kurba honi, funtzioaren grafika deritzogu. Baina orduan, funtzioaren grafika egiteko, infinito puntu kalkulatu eta planora eraman beharko ditugu. Zaldago beste biderik grafika bat irudikatzeko, noski erantzuna baiezkoa da. Funtzioen adierazpen grafikoa. Funtzioen adierazpen grafiko hori egiteko, pausu zehatz batzuk burutu beharko ditugu. Konkretuki, hemen azaltzen zizkigun, 10 pausoak. Definizio eremua, ibilbidea, ardatzekiko ebakidura puntuak, simetria, periodikotasuna, asintotak, monotonia, mutur erlatiboak, kurbadura eta inflexio puntuak. Banaka-banaka, 10 puntu horiek aztertzen joango gara, eta bakoitzarekiko adibide baten bitartez, adibide bat gauzatuko dugu. Hau da, teoriarekin batera, iberdin x berbi, zati x berbiken lau funtzioa irudikatzen joango gara. Puntu bakoitza, funtzio horrekin kalkulatuz.